Penpal proiektuak azken finean esan nahi du gutun bidezko laguna. Eta duela urte batzuk hasi ginen Ameriketako ikastetxe honekin harremanetan. Ameriketako ikasle batzukin, guztelako ikasle normal batzukin, aigea mezuk interkambiatzen. Hasieran kartak bidaltzen hasi ginen inglesez, beraiek erantzun zizkiguten, eta gero erderaz, bialeganean gazteleraz bideo bat gure buru aurkezten. Gero ja Gabonetan bideo bat ingelesez, hemengo Gabonen ohiturei buruz hitz egiten. Eta guain bukaeran gabiltza beste joku modako batekin. Ligaxka bat itein nahiea, abestien artean. Oso interesgarria da. Hasteko hemendikat dauden ikasleekin daudelako harremanetan. Azkenean igual hango ohiturak pentsatzen dugu igual hemengo berdintsuak direla, baino beraiekin hitz egiten eta konturatu naiz oso desberdinak direla. Azkenen guk egiten duguna da hezkuntzaren irakaskuntza hori gelako dimentsio hortatik atera eta nolabaiteko errealitatera zabaldu. Nik enun inoiz egin olako proiektu bat eta iruditzen zait asko ikasten dugula beste ohitura batzuetaz. Ni goatzen naiz ikasleei asko txokatu ziela adibidez, hango ikasleak gehiengo batek lana egiten du atxaldetan edo eskolara bakoitza gehiengo bat autoan joaten da eta hauentzako hori oso harrigarria zen. I enjoyed the Penpal program because I was able to learn about other people's lives that were not in my country. Proiektu xelebrea da eta estatu batei buruz ikaste duzu. I really liked about the program is it gave us a chance to learn about other countries and what school's like there. Oso interesgarri izaten da proiektu. I really enjoyed being able to break the language barrier and get real-time experience with Spanish. Proiektu desberdin bada eta gainera jende gehiagorekin erlazionatzea. Penpal activity because I feel like it made us a lot more confident and had a lot more confidence in our Spanish speaking. Nei gustatu zait, aberastu ite zaitu. I like the Spanish pen pals because they can help us with our Spanish and we can help them with their English. Positiboa dela batez ere ikasleen autoestima hobetzen laguntzen dulako. Gure adineko jendeakin hitz egiten nahi gea eta orduan erresago ditugu komunikazioa. Beraien muga horiek eta beraien beldur horiek gainditzen dituztez. Orduan beraiek jabetzen dira ze garrantzitsua dan, zuzen idaztea, zuzen adieraztea. Eta gero eskolako jarduerez aparte baita kontaktua batzuk mantendu dugu sare sozialen bidez. Balantzea oso positiboa da, ze beraien hizkuntz gaitasuna komunikatzeko gaitasuna areagotzen du. Orduan nik uste dut oso aberasgarria dela eta gure aldetik behintzat jarraitzeko asmoa dakagu. Bai.